Arrasateko Euskal Herrian Euskaraz elkarteak antolatuta Euskaraz bizi egun txikia ospatu zuten Zapatuan. Arrasaten egun berezia gainera izan ere, aurten 20 urte bete ditu Arrasateko Euskal Herrian Euskarazek. Festa, aldarrikapena eta hausnarketa guztiak batu ziren Zapatuan, Arrasaten bertan, eta guk elkarteko bikide ditugu gurekin Lierni Etxebarria eta Euskal Herrian Euskaraz martxan jarri zuten garai haietan, kide zen saioa Altzoa. Saioa eta Lierni, arratsaldeon bisoibe. Arratsaldeon. Bueno, Zapatuko egun berezisa, pentsa egin dut, izango zala, gogoratzeko esan duen muan, aldarrikatzekoa, festarakoa, zela joan zan eguna? Balorazioa orokorra oso positiboa izan zen. Oso ondo fan zen, hori esan duzu moduan arlo desberdinak egon ziren, bai hausnarketa, bai festa eta jaigirua. Eta hori guk uste itzen dugun balorazioa positiboa izan gara. Bai, polilla izan zen, gustora egon ginen gure artean, goxua azkenean, aspaldiko kideak edo kide izendakoak eta gaur egungoak elkartzea, eta bueno, bai, ondo, primeran pasaba bai. Biximat, egitaroa zein izan zen, zela izan zen eguna? Goixian 12etan egon zen Euskal Herrian Euskarazeko inargitaratu dauen liburuzkan aurkezpena edo holan, liburuzka edo hausnarketa bat intzan, da hortatik atera dien ondorioen aurkezpen hori. Gero argazki bat atara genuen martxako edala Iruñan egongo da manifara deitzeko aprobetxatzen. Eta gero Baskarixa egon zen, Jaizalen, soziedadian. Eta egun amaitzeko trikipoteua eta hori aukera. Eta horre, hostien ekortzen, hortxe txiko ditugu. Esan dugu, zuk aipatu duzu, ez da liburuzka batea aurkeztu zela bertan, Euskaraz gara izeneko liburuzka, Euskal Herrian Euskarazek nazio mailan egindako hausnarketa baten, hausnarketa prozesu baten ondorixoa jasotzen dituena. Zeintzuk izan dira ondorixo horreik edo ze jasotzen dau liburuzka honek? Liburuzka sortu zen, Euskal Herrian Euskarazek indara 2 urte erabaki hauen hausnarketa prozesu bat hastia. Hausnarketa prozesu hortan jarri izan zalantzan, bai EHek jarraitu behar zitzun hilduak, bai existentzia propioa edo dana. Eta ataran ondorioa izan da, EHek falta izan dabela ondiokan, eta pasatu behar garela Euskararen alde bizi nahi izate horretatik, ekitera, eta horretarako ematen ditzu zenbait jarraitu beharreko zenbait pauta, ero gutxi gora bera jarraitu beharrekoak edo lan. Eta hori ondorioa izan zen, ondion be lan asko dagoela itxeko, baina Euskal Herri Euskalduna lortu arte borrokan jarraituko dagoela. Eta pauta horreik edo, badakitzun labur esateko badabe, edo bestela liburuzka hartzeko eta ikusteko, ez da? Ez, bai, nik uste dut honen hori izango dela. 20 urteko ibilbidea Euskal Herrian Euskaraz elkarteak Arrasaten bertan eta saioa. Ez da gizu zeuk 20ak bete dituzun edo... Ez, baina, neu sortu eta segiruan hasi nintzen. Ez nintzen hasiera horretan egon, baina segiruan bai. Eta zelakoak izan zen hasierako garaiaik? Zela gogoratzen dituzuzuk? Odo zuzeu zatik emun zeben izena Euskal Herrian Euskarazen? Egisa esan garaiaretan Arrasaten euen euskalgintza potente bat euen, Arrasate Euskaldun dezagun bat, komunikabideetan Arrasate aintzindari izan da, eta baina horrek danak ikuspegi oso lokala eukien. Orduan horre ikusten zen, falta zala zela baitxe diskurso orokorra bat edo nazio mailako ikuspegi bat, eta orduan horregatik sortu zen Euskal Herrian Euskaraz, eta guk sensibilidade hori gaukenak bertan sartu ginen. Eta zezen garai hartan euskariak eukan egoeria Arrasaten? Zein zan egoeria? Oso zela gogoratzen duzu? Nik ez dut gogoratzen, bai gogoratzen dut ilusio handixak jendia euskaran inguruan eta mugitzen zela ilusio handiakin, eta herri honek bai euki dauela zela baitzeko aldekotasun hori, euskararen inguruan mugitzeko, eta gero egoera konkretua ez dakit. Kalia maina entzuten zan adibidez euskara, hola normal? Bai, erabileran ez dut uste asko aldatu danik ordutik ona ez hobetu danik ez gutxi ez. Eta ez da helburuak garai hartakoak eta gaur egungoek berdinak izaten jarraiketan dauen edo elkarte moduan? Nik uste dut helburu horrekorra bai dela berdina dela Euskal Herri Euskaldun bat lortu alizatia etorkizunean, nun jende danak gutxienez euskara jakingo dauen, euskaraz bizi nahi dauienak euskaraz bizitzeko aukera izateko. Eta hori nik uste dut ez dela aldatu. Zeupe berdin ikusten dut. Ez da 20 urte honetan, zentzuk izan dian igual mugarri nagusizenak, lorpen handizenak, bereziki elkartiakin lotutakoak? Ekintza ero garrantzitsuenetako bat nik uste dut izan zela
igaz Arrasaten izan zen Euskaraz bizi eguna, nazio mailako egun bat, EHek urtero antolatzen dauena, eta igaz Arrasaten izan zen, eta lan handixa eguna izan zen arren, gero oso sentsazioak inorten ginen bertatik. Hori mugarri moduan orduan. Eta ez da gilese harreman dakotzuen, herrixan dauzen bestelako euskararen inguruko eragilekin izan be, zuzuk aipatu duzu, saioa Arrasaten egon badau, edo garai hartan egon baeuen nolabaiteko oinarri bat, Arrasate euskaldun dezagun, txatxilipurdi, horrekin ze hartu eman dakotzuen? Nik ez dakit nik lehengo Euskal Herrian euskara sortu zanean, bai egon zela harremana euraki, batez be martxan jarri aurretik galdetu jaken, zela ikusten zen guri amoruko erakunde bat sortzia, eta hemen, azkenean lekua euen danendako edo ez, eta jaso ziren iritziak eta danak aldekoak izan ziren, sortu zen eta garaiaretan bentsate harremana egon zen, eta sortu ziren maietan eta parte hartu gauen, eta elkarlana egon zen danen artia, bai. Gaur egun behar dugunean eta edo elkarlanen bat edo kurritzen jakunean euren gana jotzen dugu inolako arazo barik, eta adibidez oin bertan eskuartean daukagu osasungintzan inguruko lan hildo bat, eta aurrera eroateko aederi eta labei eskatu jatie laguntza edo elkarlana bai, eta hortan gabitz eurekin hitz egiten, harremanetan, ikuspuntuak eta partekatzen. Gainera horre esan behar da, Arrasaten euskalgintzakin lotuta baita, nolabaiteko batasun bat edo marka bateratu bat aurkeztu dela oin gutxi, ezta? Eta horrepe nolabait adierazle badala, ezta? Harreman horrena. Eta erakundiekin, ze horre erakunde ofizialekin beti egon da, ez? Pixat tirabira edo hori zela izan da horko garapena eta zela dago gaur egun hori? Azkenean nik uste dut euskalgintzako mailan eta parte hartu izan dugula, eta mai horretan udaletxeakin eta batera gauzela, eta behar dugunetan eta euren gana jotzen dugu, eta alderantziz eurako betorri izan die gure gana behar izan badago edo, eta harremana ez da txarra. Beraz, hor badago, ez da? Bai, hartu duen. Beti izan daula, saioa? Bai. Egisa esan, azkenean eztabaidak egon izan die, eta bakoitzak ikuspuntu desberdinak izan ditu, eta baina nik uste dut beti errespetuz eta elkarlana egon beti egon dela, zuk esan duzu, momentu batzutan hobia izan da, eta beste batzutan okerragoa, baina egon beti egon izan da, bai. Eta momentu honetan, Arrasateko Euskal Herrian euskara ze osasundako, zenbat kide zabitzai bertan, nolai modu aktibo baten, herrixan zela babesa zela ikusten duzu, Oin taldean 10-12 kide inguru gaz, eta horrez gain gero asteburu hontako antolatzeko eta bezala kide horiak eta beti da laguntzeko prest. Eta hori, herrixan egiz esan bastante bisibile garela uste dugu, tabernakin eta beste ikusgarritasun bat ematen dut zelako, eta harrera ona daukagu herrixan bai. Hori, hau indala 3 urte, jarri zen nolabait jaizalde taberna martxan, Euskal Herrian euskarasekoek hartu zegoen, horrek lagundu dau pixate ez dakit, bizibilidade hori emuten, zuk esan duzu moduan? Bai, nik uste baietz. Lehen beste lokal bat geuken, San Andresen, pixkat erdi eskutatuta morua, eta azkenean oin erdialdian egotian, taberna bat izatian, jende oroi dagoena zabalik eta horrek beste ikusgarritasun bat emutut zala euskaraz egin bai. Nolabait egunerokotasunen txertatu ingo da baita, ez da, Arrasatearen egunerokotasun horretan. Eta helburuak, erronkak, epe luzera, epe motzera, zintzuk ikusten dituzue? Oin hori, arlo konkretutan eta hasita, adibidez hori osasungintzako honekin gabitz, mediku euskaldunak ero medikuak euskara jakin bidabiela aldarkatzeko, eta hori da lan eskuartian daukaguna, gero martxoako 24ko Iruñako manifara deia luzatzen zago, nahi dagoen dena etortzeko eta hori da lan oin eskuartian daukaguna epe motzera. Zuzeu saioa, zela ikusten duzu elkartea gaur egun hasierako perspektibo horretatik? Indartxu, oso indartxu, eta moduan ilusioz, eta oin garaiak aldatu dienez, edanak gaztiak die, eta beste ikuspuntu berri bat dauki, eta honek kriston astinua mundutze. Eta hori seinale hona izaten da, askotan nolako elkartien arazua hain zuzen be, errelebo falta izaten da, edo garai baten martxan jarri ebenak
horregotia, baina atzetik beste inobez. Aldortatik osasuntxo, ez da, zeuk esan duzu moduan? Bai, gaur egun bai. Jarraitzen dugu bat emateko lan nahiko hasieratik eta badabilena, baina, bueno, bestela hori oin gaur egun gazen kideak 2010 ingurutik gaur egunera sartutakoa gare, eta hori egiz esan oso errelebo faltarik ez dugu ikusten haintxe bertan. Bueno, bintzat hori, postekoa. Saioa eta Lierni eskerrik asko, benetan geurekin oti garren, 20 urte honingatik zorionak, eta esaten dena askotan beste 20 be izan dituzela igual kasu honetan, ez da, igual kasu honetan aldanik eta guren bukatzea honen, ez da, seinale hori izan dudalako hori. Lierni eta saioa, eskerrik asko bixoiri, eta horren gora arte.